Egunon, bueno, elurra saiatu da, baina ez du lortu. Ez du lortu gure jardunaldia etetea edo bertan bera uztea. Pentsa, unai ere iritsi da, eta... Bueno, egunon, eta eskerrik asko gaur ere hemen izateagatik. Lurraldea eta hizkuntza, erronkak eta tresnak jardunaldien bigarren egun honetan. Asteko mahaian gaudenok gaur mahaia jendez bete dugu eta zeintzu gauden aurkeztuko dizuet eta bueno, sarrera hitzekin jarraituko dut. Bueno, nire eskuinetik hasita hor ditut bai arkitektura taldeko bikide, Jurdana Txintxurreta eta Goio Allika, gero beraiek azalduko digute Tolosaldeko lurralde zatiko planeko lana. Onduan dugu Goizane Arana, Euskal UEMako teknikaria, Udalerri Euskaldunen mankomunitateko teknikaria, eta berak azalduko digu atzo hainbestetan aipatu genuen eragin linguistikoaren ebaluazio tresna, eta hortan lagunduko dio Joxean Amundarainek, Gipuzkoako Foru Aldundiko normalizazio ataleko burua da, gure kidea. Bueno, eta nire ondoan, Peio Gaskon daukagu, Gipuzkoako Foru Aldundiko lurralde antolaketako zuzendaria da, eta, bueno, berari ere hitza emango diot, eta, bueno, ni neu Zigorretxu burua, Gipuzkoako Foru Aldundiko euskara zuzendaria. Bueno, esan bezala, gaur bigarren eguna deu, lurraldea eta hizkuntza erronkak eta tresnak jardunaldi honetan, iazko jardunaldiek utzi zuten ondorietako bat izan zen, lurralde antolakuntzan hizkuntza irizpideak txertatzeko premia dagoela. Horretarako, eragin linguistikoaren ebaluazioak egiteko eredua sortzea proposatu zuen jardunaldi hauen batzorde akademikoak, eta, bueno, Gipuzkoako Foru Aldundian lan horri ekin genion, sekretu bat esango, hasita eginen, baina, bueno, agindu horri kasu genion, eta lan hori Udalerri Euskaldunen mankomunitatearekin batera landu genuen, eta hala izan da, hasieratik elkarrekin aritu gara lan honetan, eta bueno, nik ere aitortu behar dut ere, gure kide baten lana ere, Arantxa Iturria gaur hemen mailan ez dago, baina bueno, mano-mano aritu da lanean Goizanekin, eta bueno, hori ere aipatu nahiko nuke hasieratik. Bueno, esan bezala gu lan horretan hasi ginen, eta lehenengo zirriborroarekin lurralde antolaketako zuzendaritzara jo genuen, eta bueno, horregatik Peio Gaskoni eskatu diot hona etortzea berak ere kontatzea nola jaso zuten gure proposamena, eta bueno, pixkat horren berri zuei ematia. Sakatu hor bertan. Vale, egunon guztioi. Bai, orain dela urte pare bat, izan zen, Euskarako zuzendaritzaretik torri zitzaigunean olako proposamen batekin, ez? Lehenbiziko goza egin genuna, izan zen pixkot helaraztea Euskaraz zuzendaritzari zein eskumenak ditugu Gipuzkoako Foru Aldundian lurralde antolaketan, ez? Izen oso bonboxoa da, lurralde antolaketa, baina azken finean, bi eragile desberdin artean mugitzen gara lurralde antolatzeko orduan, Jaurlaritza alde batetik eta beste aldetik udaletxeak. Ez? Gure eskumen zuzena, eta hala eragin azkenean lur zatikako planetan da gehien bat, eta ez guztitan, batzuk atzetik datozelakoz Jaurlaritzak ditu bere gain, eta hor ikusi genuen aukera bat genula lantzeko. Hortikan beruntz, hau da, herriko planeamentura eramatea, egia da, Foru Aldundiak baditula eskumen batzuk, hau da, 7.000-tik beherako herrietan behin betiko onarpen ematea,
baina hori da hain zuzen ere, behin betiko onarpena ematea. Osea, prozesu guztia udalak egiten du, udalak abiatzen du, eta azken finean Foru Aldundiak egiten duena da, legea betetzen duen ala ez ikusi, eta ondo onartu, edo bertan bera utzi, edo baldintzatu, ez? Zuzendu zirenean, Euskarako zuzendaritzaretik, pues, bueno, ikusi genuen aukera bat, Tolosaldeko PTP-a, lantzen ari ginen PTP-a, bueno, amazki 10 urte lantzen, baina, bueno, hartu genuenean, eta bagenula aukera bat, nahiz legeak olako agindurik ez eman, bagenula aukera bat, olako ariketa praktikoa egitea, ez? Gainera Tolosaldea, bere area funtzionala, 28 herri osatzen dituzte, eta 28 udaletxe horietatik gehiengoak txikiak dira. Eta ikusten genuen benetan, eraginea baldin badago lurraldean planeamentua egiterakoan, herri txikietan, Euskarari dagokionez, herri txikietan eman daitekela, ez? Ez da gauza bera berastegi bat edo irun bat. Eta ez dezagun ezan, pues, Orexa bat edo Donosti bat. Osea, 30 etxe bizitza herri batean egitea, edo 1000 etxe bizitza beste hiri batean egitea, pues, eragin oso desberdina ditu. Beraiekin harremana jarri ginen, bueno, berai jarri ziren gurekin harremana, oso ondo ikusi genuen, hasi ziren lanean, oso lan, eta gero azalduko dute, interesgarria atera da, eta orain guri, nire ustez orain guri botatzen gaituzte pelota nolabait, ja ariketa praktiko egin dute, gure eskumena dagoen planeamendu batean, eta orain guk hori helarazi behar digu herriei. Bi eratara ditugu. Legez ezin dugu egin, Jaurlaritzaren eskumena delakoz, legez egin ziteken, baina beste aldea da diruz laguntzea. Eta honetan abiatu duguna herri txikiei olako txosteneak egitea diruz lagunduko ditugula. Ez daukagu diru ekonomiko gaitasuna handia, baina lehentasun bezala jorratu ditugu, egia da bi txosten bereziki diruz lagunduko ditugu, bat genero ikuspegia eta bestea gaur azalduko den txostenak. Iaz martxan abiatu genuen eta ez batak ez besteak harritzekoa ez ziguten inor diru eskatu, txosten horiek egiteko. Ondorioz, gure lana, Foru Aldundi bezala, hori mantentzen eta jarraitzea, eta betidani bezala ere, herri eragileren lana ere bada, ez? Osea, herri eragileak, euskaraz zinegotziak, euskarak teknikariak, eskatu behar diegu udaletxeari, derrigortu behar diegu udaletxeei, azterketa egitea. Bere garaian ingurumen txostenak, ez ziren derrigorrezkoak, azkenian derrigorrezkoak dire, genero ikuspegia orain dela 10 urte utopia bat zen, gaur egun jarri batzutan egiten ari dira, ez? Eta euskararena ikusten du etorkizun batean gauz bera gertatu behar dela. Erronkak, Foru Aldunditik diruz lagundu, erakutsi praktikan eta praktikan ja gure eskumenean dagoen ariketa praktiko bat egin dugu. Hau helarazi udaletxe guztiei, ni alkateekin egoten naizen bakoitzean ziria sartzen diet, aber bultzatzen dugun, eta gero herritarrek, herri eragileek, herritarrak eta euskara munduan gabiltzan guztiak ere bultzatu behar dugu. Legez ez da derrigorrezkoa, baina emaitza, nire ustez, emaitza ikusgarriak dire, eta benetan etorkizun batera euskara indartu eta euskara bermatu nahi baldin badugu, hausnarketa sakon bat egin behar da, eta hau tresna oso interesgarria da. Eskerrik asko, Peio. Esan diazu 2 minutu, baina ondo, bete dituzu, ondo. Eskerra gainera ez bakarrik hitzoiengatik, baizik jarrera, zuen zuzendaritzak erakutsi duen jarreraren gatik, hasieratik, egia da gai ziaro berria izan dela, eta, bueno, ni goatzen naiz, junginanean bulego hartara, agian hemen egongo dira, ez dakite, zure lankideen begiak nola geratu ziren, proposamena egin genunean, eta eraberian ze interesakin jaso zuten, ez? Orduan,
ba horrek bidea errazten dizu pila bat, ez? Orduan, bueno, ba, aliatu bezala aritu gara orduztikan, eta bueno, ba jarrai dezala horrela, ez? Beste esparru batzutara ere zabaldu beharko dugu, ze bueno, guk lurralde antolaketari lotuta abiatu genuen bide hau, baina ez gara horretan geratuko. Eta hain zuzen ere, zabaldu egin dugu ikuspegi hori, lurralde antolaketarekin abiatu zena, lurralde antolaketaren arloan prebentzioaren ikuspegia txertatzea, horretan abiatu ginen, baina bokazioa da zabaltzea, ezta? Hain zuzen ere, erakundeen jardueran hizkuntzaren prebentzioa egiteko irizpideak eta tresnak ezarri nahi ditugu. Hau da, jarduera osoa. Eta kasu hau da, lurralde antolaketarena da bat, ikusi dugu. Ze garrantzia daukan, baina zergatik ez kulturaren plangintza bat zehazteran danean, edo lurraldearen garapen ekonomikoaren plangintza baten barruan, ezta? Hain zuzen ere, Gipuzkoako Foru Aldundiak prebentzio linguistikoaren ikuspegia barneratu du bere hizkuntza politikan, euskararen erabilera normalizatzeko 2013-17 aldirako planean, bere 17. artikuluan txertatu dugu. Bakizue, abenduaren 22an onartu zuen diputatuen kontseiluak plangintzaldi berrirako araudia izango dena edo erabaki hori, eta honela jaso da 3 puntutan. Gipuzkoako Foru Aldundiak bere politika publikoen eragin linguistikoa aldez aurretik ebaluatzeko bitartekoak ezarriko ditu. Ebaluazio horren printzipio nagusia izango da, euskara osasuntsu dagoen guneetan eta egoeretan euskararen erabileraren aurkako eraginik ez sortzea, eta sortzekotan zuzenketan neurri egokiez laguntzea. Eta 3. puntua, eragin linguistikoaren aldez aurreko ebaluazioa beharko da departamentuen politikaren adierazle diren arau, proiektu, programa, azterketa eta ekimen guztietan, diputatuen kontseiluak onartu aurretik. Hori honela jasota dago araudian, eta beraz, ez da bakarrik sortu degula tresna bat gaur hemen aurkeztuko dena, baizik dagoeneko arauan jasota dago. Eta horrek, orain jakina, orain dator, esan dezagun parteri zailena, zerrexen egin dugu arauan jaso, idatzita dago, orain praktikatu egin behar dugu hau, eta gainera tresna findu egin behar dugu, gaur hemen aurkeztuko duguna, baliagarri izateko, lurralde antolaketako planteamendu baterako, edo esan dudan bezala kultura departamentuaren plangintzara baterako. Esan bezala, eragin linguistikoaren ebaluazioak egiteko sistematizazio eredua sortu du Aldundiak, UEMarekin batera, eta Tolosaldeko lurralde zatiko planean ezarri dugu. Beraz, probatu indugu, eta gero aurkeztuko digute Jordanak eta Goiok. Esperientzia pilotua izan da, eta guretzat oso interesgarria, oso aberasgarria. Esan bezala jardunaldian azalduko dira biak, eta hasteko Goizane eta Joxean zuena da hitza eta eragin linguistikoaren ebaluazioaz arituko zaite. Eskerrik asko. Egunon. Nei tokatu zait, gure lantaldearen izenean tresna hau azaltzea, baino zigorrek esan duen moduan, aitortu behar dugu gure lantaldean beste pertsona bat eitu dela baina artelanian, Arantxa Iturria, eta behar bada, azkenean egon diren arazo batzuengatik eta ez du beak etortzik izan, baino ni postre moduan etorri naiz, ez? Manu Marañonek esango luke inoiz ez dela hasi behar hitzaldi bat olako aitorpen batekin, baina nahi iruditzen zait justua dela hori aitortzea. Duela urtebete lui jardunaldiak izan ziren, eta jardunaldi hartan edo eragin linguistikoaren ebaluazioa izeneko tresna
definitzeko eta sortzeko konpromisoa hartu genuen bertan parte hartu genuen guztiok. Eta, jardunaldian aurretik zerbaitetan hasieta ginen lanean, baina ondoren talde bana osatu genuen bai UEMan eta baita Aldundian ere, eta urte osoan elkarrekin harremanetan jardun dugu, gaur erakutsiko dizuegun tresna hau sortzeko. Horretarako hainbat eredu izan ditugu aztergai, batetik Galesen daukaten eredua, antzeko tresna bat erabiltzen dute hirigintza alorrean Galesen, Galeseko inguru hizkuntza edo Gales hizkuntza bizirik dagoen inguru horretan, asko ikasi dugu honeako eta txarrerako ere bai. Gero Goizanek esango don moduan, zailtasun batzuk eta ikusi dizkiogu eredu honi. Baita ere, ingurumen aldetik egoten dien eragin txostenei edo inpaktu txostenei egin digu kaso, eta hortik ikasi dugu, eta guain Peiok esan duen bezala, genero ikuspegitik ere edan dugu, eta genero eragineko txostenak, edo genero inpaktuko txostenak ere izan ditugu aztergai eta gogoan eredu hau sortzeko. Hiru eredu horiek edo erabilitugu batez ere tresna hau sortzeko garaian. Egitasmoaren xedea, hor ikusten duzu kaskua eta prebentzioarena da. Zigorrek esan du, Aldundian oraintxe bertan, aurreko hilabetean onartu genuen araudian jaso genuen bezala, gure asmoa da politika publikoek oroar, ez bakarrik hirigintza alorrekoek, eragin kaltegarririk izan ez dezaten euskararen bilakaeran, euskaren erabileran, eta halakorik aurrikusiko balitz, lehendabiziko momentutik neurri zuzentzaileak aplikatzea, eduki dezaken eragina ahalik eta txikiena izan dadin. Hemen ikusten ditut euskara teknikari batzuk, deno dakigu gure lan askotan izaten dela, behin ja desastrea gertatuta gero, joan behar izaten dugula zuluak tapatzea aldeun moduan. Orduan izango litzateke dinamika horrekin haustea. Nahi genuen bestetik, tresna bat, eragile publikoen egitasmotarako, baina baita ere eragile pribatuen egitasmotarako baliagarria izango zana. Arlo publikorako eta arlo pribaturako. Batetik Aldundiak beak edo udal batek sortzen ditun politikei begira, baina baita ere gure eguneroko lanian tokatzen zaizkigun hainbat gora berei aurre egiteko, ezta? Ni zer dakit, halako lehengo batian, gaur ez detorri atzo etorri zen Jaiber Zabaleta eta aitu ginen dizketan Orion eroski bat iriki behar dutela, ez da? Eroskik tresna hau kontuen izatea kalterako ez da? Eta neurri berean, arlo pribatuari buruz hitz egiten degunean, gustatuko litzaiguke tresna hau ere egotea, hemen zaudeten eragile eta aholkularitza pribatuen esku demorakin, Eluiar batek, Emun batek, Artez batek, lasai erabiltzea tresna hau zuen lana aurrera eramateko garaian. Orduan, iritsi ginen tresnaren definizioko bideo horretan halako diagrama bat edo osatzera. Eta diagramaia, zuk goizten barkatu. Ez, ze jarduera mota azatu dian, ikusten duzue, esan dizuan bezala, hirigintza arlokoak, baina baita ere ekipamenduak, espazio publikoak, eta bar. Kaixo, egun on guztioi. Gaur nire egitekoa izango da tresna bera aurkeztia, bi zatitan banatuko den nire aurkezpena. Batetik azalduko dizuet bai artezekoei eta bai arkitektura eta hirigintzakoei eta
soziologo taldeari ere aurkeztu genion tresna zein izan zen. Desberdina baita, garai hartan aurkeztu genuen tresna, eta gaur egun nola gelditu diren tresna hori, orduan nik uste garrantzitsua dela bi hoiek ondo ezagutzea. Oraingoa batez ere, gero, beraiek emango duten azalpena ondo ulertu ahal izateko, bai? Prozesu bat izan da, prozesuetan gertatzen bezala aldaketak izaten dira, azten gara kontu batzukin, eta horrek gero bilakaera bat izaten du, eta orain iritsi gara puntu batera. Baina hori aurkeztuko dizuet aurkezpenaren bukaeran, behin beraiek Tolosaldeko esperientzia azaldu eta gero aurkeztuko dizuet tresna hori. Orain modu orokor batean esango dizuet, tresna beraren prozedura zein den, prozedura bere horretan mantentzen da, nahiz eta gero tresna bera aldatu egin dugun. Prozedurari dagokionez, lehenengo eta ben jakin barko genukena da proiektu batek, edo esku hartzek, hizkuntza txostena behar duen, bai edo ez. Horretarako galdetegi labur bat prestatu genuen, eta galdetegi labur horrek ematen dizkigu pistak hizkuntza txostena behar den edo ez jakin ahal izateko. Orduan, esan bezala, aukerak izan daitezke ezezkoa, ez behar izatea. Dena den, bai arnazguneetan, bai ikusten genuen, arnazguneetan ja hizkuntza txostena beharko zela, bai, kasu horietan, bai, gainontzekoetan, aukerakoa izango litzake. Gero erakutziko dizue zein den galdetegi labur hori, bai. Orduan horrekin ja ikusiko genuke berrezkoa den bai edo ez. Behin galdetegi labur hori pasata eta ikusiko bagenu hizkuntza txostena beharrezkoa dela, kasu horretan pasatuko ginake proiektuaren eragin linguistikoa identifikatzera eta baloratzera. Eta horretarako galdetegi zehatz bat prestatu genuen. Galdetegi zehatz hau da, zehazki, Joxanek esan duen bezala, galeseko ereduan oinarrituta, aldaketa batzuk eginda, baina batez ere galeseko ereduan oinarritutako galdetegia da hau. Gero erakutziko dizuet zein den galdetegi hori. Eta behin galdetegi zehatza beteta, eta hortik gaina indize batera atarako genuke, eragin linguistikoaren indizea zein den atarako genuke, gero azalduko dizuet ere bai, indize horren kalkulua nola egiten den, pasako ginakeia txostena prestatzera, eta bertan jasoko liake zer aldaketa ekarriko lituzken errealitate horretan, bai, neurozuzentzailerik hartuko ez balitz. Behin ja txostena galdetegi zehatza beteta dagoenean eta txostena beteta dagoenean, jarraipen batzordeak jasoko luke txosten hori eta baloratu egingo luke eta iritzi bat emango luke. Eta hortik hiru aukera posibleatako liake. Aldeko txosten bat, bere horretan, bai, proiektua bideragarria da, beraz aurrera. Aldeko txostena, bai, baina neurozuzentzaile batzuk beharrezkoak dira, segurazko hau izango da ohikoena. Edo kontrako txostena, ez da bideragarria, beraz kontrako txostena egingo litzaioke. Behin ja, fase hori pasata gero eta neurozuzentzaileak beharrezkoak direla ikusiko bagenu, jarraipen batzorde hori mantendu egongo litzake, eta neurozuzentzaileetan finkatutako epea kontutan hartuta, jarraipen fitxak bete, eta jarraipen batzordea baloratu egingo luke, ea neurozuzentzaileek betetzen ari diren, bai edo ez. Eta hortik aterako litzake berriro, edo aldeko txostena, neurozuzentzaileak batzuk aplikatu dira, beraz aurrera egingo dugu, edo berriro neurozuzentzaileak behar dira, edo kontrako txostena, bai? Hau izango litzake prozedura, bai? Berak elek ekarriko likuken prozedura. Azalduko dizuet orain, ondo ulertzeko gero bereek emango duten azalpena, zertan oinarritu dian, ze tresna eskaini genien beraiei, bere garai horretan, bai? Hizkuntza txostena beharrezkoa den ez jakiteko esan dizu galdetegi labur bat bete behar dela hasiera batean, eta hauxe da galdetegi laburra, bai? Gaur egun aldaketak egon dira, baina bere garaian hauxe izan beraiei aurkeztu geniena. Horran hor daukagu adirazle zerrenda bat, eta galdera litzake ea aldaketarik etorriko litzakeen proiektu hori martxan jarriz gero, adirazle bakoitzan aldaketarik egongo litzake bai edo ez. Hau da, biztanleen euskaren ezagutza aldatuko litzake bai edo ez.
suposa dezagun, etxe bizitzak egongo direla, beraz, suposatzekoa da, ezagutzan aldaketa batzuk eman ahal direla, bai? Behar bada positiboa, behar bada negatiboa, baina neurri preventibo bezala, egingo badira, ja zuzenean baiezko erantzuko genuke, bai? Naiz eta ez jakin zehazki zeintzuk diren etorriko direnak bizitzera edo bai aldaketa karriko lukean, badazpada bai jarriko genuke eta azalpen laburra litzake, etxe bizitzak eraikiko dira, beraz, suposa dezakegu, ezagutza indiza alda daitekela. Berdin euskararen erabilerari dagokionez, biztanleriaren adin egiturari dagokionez, jardueren zerbitzuen komunikazioa, hizkuntza paisaia, jardueren zerbitzuen euskarazko eskaintza, eta adierazpen publikoetako euskararen erabilera. Bai, galdera litzake hauetan aldaketa etorri diteke proiektuari martxan jarriz gero, bai edo ez. Baiezkoa balitz, azalpen laburra jarriko genuke ondoan, eta baiezko bakarra egonda, ja zuzenean pasako ginake galdetegi zehatzera. Galdetegi zehatza, lehen esan dizue, galeseko ereduan oinarrituta egin dugula, bere horretan mantendu dugu eskema, bai, naiz eta gaur egun aldaketak egon diren, baina beraiek horrela planteatzen dute. 5 ataletan banatuta daukate galdetegia, bizikalitatea, ekonomia, azpiegiturak, komunitatearen gizarte eta kultura bizitza eta biztanleriaren ezaugarriak, bai? Bizikalitatean aldaketarik egon liteke, bai? Ekonomian aldaketarik egon liteke, azpiegituretan, nahiko azterketa sozioekonomikoa ere egitea eskatzen du, Atal bakoitzaren barruan egongo liake galdera batzuk, bai, bizikalitatearen barruan, adibidez, galdera batzu bakarrik jarri dizkizuete, 33 galdera ziren guztira planteatu genituenak, batzu jarri dizkizuet adibide moduan ikus dezazuen, adibidez, bizikalitatean. Proiektuak izango aldu eraginik bertako biztanleen osasunean eta bizikalitatean jendea bertatik joatera behartuz, bai? Bai edo ez. Baiezkoa erantzungo bagenu, bai, azalpen laburrean jarri beharko genuke, bale, eta horrek ze eragin linguistiko izango luke, bai? Bertatik joatera behartuko balitu, gertatu ditekena da euskaldun kopurua murriztea, bai? Eta hortik aterako genuke gero indize bat. Gero bukaeran azalduko dizuet hobeto indizaren kalkulua nola egiten den, indiza kalkulatzeko badauzkagu atributu batzuk, bai, eta balio konkretu batzuk. Eta hortik formula bat badago, eta formula horretatik indizea ateratzen da. Gero esango dizuet, zentzu diran balio posibleak, bai. Baina pixkat planteamendu hau litzake, bai, galdera batzuk badauzkagu, ez dira zuzenean ere hizkuntzari lotutako galderak, baina gero bai erantzun beharko egunuke aldaketarik egonez gero, horrek ze eragin linguistiko izango lukeen. Adibidez, ekonomian, proiektuak eraginek izango aldu tokiko negozioetan, denda kostalaritza establezimenduak, ez dakit gertaliteke merkatalgune bat irekitzea, beraz bertako negozioak itxi behar izatea, bai? Beraz esan dezakegu baietz, bai? Eragin bat izan dezakela. Gero azalpen laburran jarri beharko genuke horrek ze eragin linguistiko izango duen, bai? Pixka komplikatua ere bada, Baina bere garaian horrela aurkeztu genien, bai? Hemen beste galdera batzuk ere bauzkagu, komunitatearen gizarte eta kultura bizitzari lotutakoak, biztanleriaren ezaugarriei lotutakoak, bai? Eta emaitza, bai, indizea esan dizuedanean, emaitza posibleak hauek liake. 0 eta 1 bitarteko emaitza posibleak egongo liake, 25 puntuaziotik beherakoak garrantzi gutxikoak liake, eragin linguistikoan garrantzi gutxikoak, bai, moderatuak izango liake 25 eta 50, bai, balio bitartekoak, larriak 50 eta 35, eta garrantzi gutxikoak jarri du, baina handikoa da, kritikoak, esango nuke, 35 puntuaziotik gorakoak, bai. Eta ebaluazioak izango lituzke, lehen esan bezala, prozeduran esan dizuetan bezala, 3 emaitza, bai, edo bideragarria bere horretan, bideragarrian erruzesentzaileekin, edo ezin bideragarria, bai. Berdea izango litzake bideragarria bere horretan, horia eta laranjan erruzesentzaileekin, eta gorria zalantzan jartzeko moduko proiektua. Bueno, hau da bere garaian guk aurkeztu geniena beraiei, bai? Eta beraiek tresna honen gainean egin dute lana, bai?
Gero bukaeran, beraiek Tolosaldeko esperientzia kontatzen dutenean, gero bukaeran esango dizuet, eta orain zertara iritsi garen, bai? Ze asko simplifikatu dugu, asko errastu dugu, bai? Hori bukaerarako utziko dizuet, bai? Baina bai nahi izan du gero hobeto ulertu ahal izateko beraien azalpena, ze aurkeztu genien zuei azaldu, bai? Horren beraiei emango dietitza orain, Tolosaldeko esperientzia kontatuko digute, aipatu Arritxu euskara teknikariak ezin izan duela etorri, gaixori dagoelako, eta soziologoak ere ezin izan duela etorri atzo istripu bat izan zuelako, beraz arkitektuek emango digute gaur azalpena, eta saiatuko dira ahalik eta hobekien egiten. Zuentzat, daitza. Hori, igual mereziu kontatzea hori, nola Tolosaldeko lurralde zatiko plana lan hori egiteko, arte zaholkularitza izan zala, horre ikusi ezue programan ala ageri da, hautatua, baina hiru beste bi enpresari ere eskatu zitzaien. Nolabait, eskaintza interesgarriena, biri ez, gehiago izan ziren. Gogoratzen dezu, uste guztira 5 izan zirela, bai, eta eskaintza egin zuten eskaintzatik lan hau egiteko, lehenengo aldiz egingo zen lan hau egiteko, eskaintza interesgarriena Artezek aurkeztu zuen, eta beste gauzen artean ekipo multidisziplinar bat aurkezten zuen, ez? Arkitektuak, soziologoak, eta gero jakina Artezen ezagutza euskara teknikari edo bere ekipo horrekin, ez da? Orduan, esan dakoa Arritxu Iribar gaixo, Iñaki Ruiz-Epino soziologoak istripua, eta zuek hemen txapeldun animo. Arritxu Zelaia. Zer esan dut? Iribar esan dut, ara, Euskal Irratikoa esan dut. Arritxu Zelaia, barkatu. Egunon. Gure lanaren sedea batik bat izan da, zigorrek eta azaldu duten moduan, Tolosaldeko lurralde zatiko planak bertako errealitate linguistikoan izan dezakeen eragina aurre ikusi, ebaluatu eta identifikatzea. Horretarako, L-tresna erabili dugu, eragin linguistikoaren ebaluazioaren tresna, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta UEMak prestatu dutena. Ezinbestekoa izan da, disiplina anitzeko lantaldea sortzea. 3 enpresak sortu dugu, Torrene Konsultine soziologoak, bai arkitektura, bai hirigintza arkitektura enpresak eta Artez Euskara zerbitzuak. Esan dizue zigorrek, hankamets geratu zaigula aurkezpena, talde erdia baino gehiago falta zaigulako. Saiatuko gara ahalik eta ondoen egiten. Lehenik eta behin, L-tresnaren ondik norakoekin hasi aurretik, saiatuko naiz labur-labur lurralde zatiko planaren ezaugarriak azaltzen. Azken baten dokumentua bera ulertu behar da, gero L-tresna zelan aplikatu dugun ulertzeko. Zuetako batzuei ezagun egingo zaizuen tresna da lurralde zatiko plana, LZP-a. Beste batzuk ordea ez duzue honetaz ez errentzun. Lurralde antolaketaz ari garenean, garrantzitsua da bere tresnaren arteko egitura hori, lotura hori ulertzea. Tolosaldea, atzo Iratxe Arriolak azaldutako DOT edo lurralde antolamenturako gidalerroen eremuaren barruan dago kokatua. Artezpide horiek, gidalerro horiek, 15 jardute eremu funtzional definitzen dituzte, eta horietako bat da Tolosaldea. Jardute eremu bakoitza,
eremu funtzional bakoitza lurralde zatiko plan baten bitartez garatzen da. Eskualdera mugatuz, eskala horretara mugatuz. Honen bestez, azpimarragarria da izaera hori daukana, trantzizio izaera hori daukana, lurralde antolamendurako gidalerroen eta udalerri mailako plan orokorren artean. Azkenean, erdibidean kokatzen den tresna da. Horrela, lurralde antolamendurako gidalerroetan dagoena, lurralde zatiko planek jaso behar izaten duten moduan, plan orokorrek ere bere aldetik, dagozkien LSTP-an jasotakoa bere egin behar dute. Guk egindako lanak aztergai izan du Tolosaldeko jardute eremuko hasierako onarpenaren dokumentu hori. Dokumentu hau Eusko Jaurlaritzak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak batera prestatu dute. Eta 16 urtetan gauzatzeko aurreikuspenarekin egiten da. LSTP guztiak egiten dira aurreikuspen horrekin. Norbaiteke kontsultatu nahiko balu, sarean duzue eskuragarri. Oazen bako kapenera. Komentatu dugu nola eskuartean dugun dokumentuaren eremua beraz eskualdea den, Tolosaldea. Donosti eta Goierri artean kokatzen den hori. Goiko irudian ikusiko duzue. Eremuak 323 kilometro karratuko edadura izan arren, 55.000 bat biztanle inguru baino ez dira bizi. Udalerriak osatzen duen jardute eremua, 28 udalerrik osatzen dute, baina biztanleriaren banaketa guztiz heterogeneoa da. Ardatz nagusi baten inguruan antolatzen da eskualdea, eta bertatik igarotzen dira Oria ibaia, nazional bat errepidea eta trenbidea. Irudian ikusten duzue gorriz, iparreki aldetik eta beko irudian, iparreki aldetik eta hego-mendebaldeara doan ardatz hori, nazional bat dago adirazita irudian. Lurraldearen okupazio handiena, giza kontzentrazio nagusia aranaren ondoan ematen da, linealki, ardatz horretan hain justu. Eta bi gune edo bi polo nagusitzen dira. Tolosa Ibarra, eskualdearen erdigunean, eta Bilabona eta Zirzurkil, iparreki aldean, ardatzaren mutur horretan. Hirigizako egitura horiekin kontrastean muinuen inguruetako asentamentu sakabanatuak aurki ditzakegu. Dentsitate txikitukoak, ardatzaren inguru guztian, ia eskualde osoa da horrelakoa. LSTP-aren helburu nagusienetako bat da Tolosaldeko bizilagunak eskualdean mantentzea. Moduren batera, Donostiarekiko duten erakarpen hori, indar hori murrizteko. Estrategiak garapen iraunkorra eta lurraldearen erabilera arrazionala ditu ardatz nagusi. Gure eginkizunera bueltatuz, eta L-tresna honek, L-tresnaren bitartez, LSTP honek Euskal Hiztun komunitatearengan izango lukeen eragina ebaluatzeari begira, kontuan izan behar da dokumentuak berak duen konplexutasuna. Oso mamitsua da, oso konplexua, arlo desente lantzen ditu, eta gerta daiteke LSTP-a bere osotasunean hartuta, guztia erabatera aztertuta, eragin mota, bai negatiboa zein positiboa izatea biak batera. Horregaitik, eragin kontrajarri horiek ekiditzeari begira, zenbat eta nola hori era garbienean kalkulatzeko, ebaluatzeko, komenigarria iruditu zaigu LSTP-an jasotzen diren eskuartzeak 5 kapitulotan banatzea. Azpiegiturak, bizitegi asentamentuak, ekonomia jardueren asentamentuak, ekipamentuak eta espazio libreak eta ingurune fisikoaren antolamendua. Azpiegituretatik hasiko gara. Bidesariari dagokionez, zera aurre ikusten da. N bat errepidea egokitzea, hiri egitura orokorra indartzea, ibilbideez motordunen sare bat sortuz, eta beharrezkoak diren saihesbideak eraikitzea. Trenbide sareari lotuta proposatzen da aldiriko tren sarearen trazadura zuzentzea, Tolosan intermodala eraikitzea eta zerbitzuen maiztasuna areagotzea. Era berean, aipatu nola lurralde antolamenturako gidalerroetatik datorkigun zehaztuta abiadura handiko trenak Tolosaldean izango lukeen trazadura. Halere, gogoratu eskualdean ez duela geltokirik izango. Azpiegiturak alde batera utzita, bizitegi asentamentuen kapitulura pasako gara orain.
Behar bada, hori da eragin linguistikoaren ikuspuntutik, behintzat eragin handiena sortuko duen kapitulua. Zenbat etxe bizitza berri eta non. Gero aurrerago ikusiko dugu zergaitik. Lurralde zatiko planak 3 motatako hazkundeen araberako sailkapena egiten du udalerrietako ezaugarrietan oinarrituz. A, B eta C taldeak bereizten dira. A taldeari dagozkio Tolosa, Ibarra, Bilabona eta Zizurkilgo Elbarrena auzoa. Hau da, dentsitate handieneko hiriguneak. B taldea osatuko lukete tamaina ertaineko udalerriek. Hala nola, Asteasua, Mesketa, Lizartza eta suposatzen dut gehienok ezagutuko duzuela Tolosaldea. Eta azkenik Z taldean aurki ditzakegu landa esparruetako guneak. Aduna, Altxo, Oresa, batzuk aipatzearren asko daude, 28 udalerrien artean, bai imaginatu ezazue. Eta, bueno, sailkapen hori kontuan izan da, Amultzoko udalerrietan aurre ikusten dira hazkunde nagusiak. Helburua garbia, lehen aipatu duguna, 2 poloiek indartzea, hiriburutzak sendotzea, Tolosa eta Bilabonari garrantzia ematea, indarra ematea. Da, B multzoan, hazkunde endogenoari aurre egiteko lurzoru politika bultzatzen da. Eta C multzoan ordea, hazkunde motela, intentsitate txikikoa, bizitegi eskaintza alternatibo bat asetzeko. Ekonomia jardueren asentamentuei dagokionez, 3. kapitulora pasatu gara orain, bizitegi asentamentuetan bezala, LSTPak 3 ataletan sailkatzen ditu hiriguneak, A, B eta C. A taldeari dagozkio arlo honetan lehentasuna duten udalerriak. Orokorrean esan daiteke ardatzean bertan kokatzen direnak direla. Hau da, lehen aipatu ditugunak, Tolosa, Ibarra, Bilabona eta Zizurkil, eta gaineratzen zaizkie, Aduna, Asteasu, Irura, Anoeta eta Abar. Da, ardatzean daudenak edo estrategikoki, irisgarritasun aldetik eta estrategikoki ondoen daudenak. B taldea osatzen dute hazkunde moteleko udalerriek, adibide bat jartzearen Amezketa, Belauntza eta Abar. Eta azkenik Z taldean kokatuko genituzke garapen txikiko udalerriak. Kasu honetan, Amultzoko udalerrietan aurre ikusten da ehunako betu eta okupagatu gabeko lurrak behar bezala garatzea. Ez da okupazio berririk egiten. Eta B multzoko udalerrietan hazkundea egun kalifikatuta dagoen lurzoruetara mugatuko litzateke. C multzoko udalerrietan ekonomia jardueretako lurzorua 3 hektariara mugatzen da. Hemen ja kopuru bat agertzen da, zifra bat. Eta komenigarria da argitzea, sailkapenak egiterako orduan, batetik bizitegi asentamentuena eta bestetik ekonomia jarduerena, irizpide ezberdinak hartu izan direla kontuan. Alde batetik, horren adibide garbia da Aduna udalerria. Bizitegi asentamentuei dagokionez, Aduna C multzoan kokatzen da, landa esparruko udalerria baita, baina ekonomia jardueren asentamentuetan ostera, A multzoan kokatzen da, industrialdeak berak duen kokapen estrategikoa gaitik. Herria etxe bizitza kokatzen dira muino batean eta industrigunea beko parte horretan, ez da, bekokotan. 4. kapitulua ekipamentu eta espazio librei zuzendutakoa da. Hiri ekipamentuetan esanguratsuenak aipatzearren, gero landa ekipamentuak ere badaude, baina dira oso kontu puntualak. Hiri ekipamentuetan esanguratsuenak aipatzearren, eskualde mailako kulturzentroa, Tolosako ospitalea, Kirol konpresu herria eta hezkuntzari lotuta prestakuntza zentroa. Eta azkenik kapituluai amaiera emango genioke 5. kapituluarekin, ingurune fisikoaren antolamentua. Ingurune fisikoaren babesa bermatzeko neurriek osatzen dute kapitulu hau. Eta azken baten egiten duena LSTPak da, indarrean dagoen araudi hartu, plangintza guzti hartu, sailkatu eta eremu bakoitzean erabilerak eta jarduerak arautu. Horrez gain, egun babestu gabeko eremuak proposatzen ditu, interesa piztu dezaketenak. Eta behar bada ideia moduan azpimarragarriena, korridore ekologikoen sarea sortzearen beharra da, hor nunbait agerian uzten duena. Kontatu dizuet labur detaietan sartu barik, Tolosaldeko lurralde zatiko planaren
estrategia, zertan datzan, bera plana, eta hemendik aurrera deskribatutako eskuhartzeek izan dezaketen eragin linguistikoaz arituko gara. Baina garrantzitsua da jakitea, LSTP-a osotasunean gauzatutzat jotzen dela. Preventibotiki egiten dugunez, eragin hori preventiboki kalkulatzen dalez, osotasunean guztia LSTP-a gauzatuta egongo balitz bezala egiten dugu proiektzio hori. 16 urteko epemuga horretan. Horregaitik, LSTP-aren eragina sari ganenean, hemendik aurrera eragin berba entzuten duzuen bakoitzean, eragin potentziala izan behar duzuen buruan. Egia da ordea, errealitatean beti ez dela paperean jasotzen den guztia gauzatzen. Orain goi hori emango diotitza, berak metodologia tala salduko du. Bai, egunon. Beno, lehenengo eta behin, metodologia azaltzen hasi aurretik, lau datu nagusi azpimarratu nahiko nituzke. Batez ere eskualde ezagutzen ez duzu honentzat. Populazioaren aldetik, esan biztanleriaren 80% Jordanak aipatutako ardaz nagusian bizi dela. Hori ibaiak sortzen duen ardatzean. Biztanleriaren 70% bi hirigune nagusitan bizi da. Hau da, Tolosa Eibarra udalerriek osatzen duten hirigunean, eta iparralderago Bilabona eta Zizurkilgo Elbarrena auzoak sortzen duten hirigunean. Esan behar da baita, lehen peiok esan duen bezala, eskualdean herri txiki asko ugari daudela. Tolosaldean 28 udalerritik 16 biztanle kopurua ez da 500 heltzen. Populazioen datuetatik hizkuntza datuetara pasako gara. Tolosaldeko biztanleen 71% gitxi gora bera euskalduna da. Hala izanik ere, ezberdintasun ugari dago herri batzuetatik beste batzuetara. Ibarran adibidez, 70% da euskalduna. Aldiz, Baliarrainen 80%. Kontuan izatekoa da, Tolosaldeko herri txiki gehienak arnazguneak direla. Eskualdeko datu orokorrak erabiltzeaz gain, herri-herriko datuak ere erabili ditugu. Datu hauek 2011ko erroldatik atera ditugu. Adibidez, herri bakoitzeko biztanle kopurua, horietatik zenbat diren euskaldun, zenbat ia euskaldun eta zenbat erdaldun. Gure lana egiteko, eskualde mailako eta herri-herriko datu ez gain, lurraldeko zatiko planak, jasotako zehaztapenak izan ditugu kontuan. Hala informazio guzti hau ebaluatzeko oso baligarra izan zaigu disiplina anitzeko taldea eratzea. Honek lagundu digu L-tresnaren aplikazioari begira, subjektiboa izan zitekeen hori objektibo bihurtzen. Orain, L-tresna nola erabili dugun azalduko dut. Beti ere Tolosaldeko lurraldeko zatiko planak eskualdean izan lezakeen eragin linguistikoa ebaluatzeko. L-tresna bi zatitan banatzen da. Galdetegi laburra eta zehatza. Zehatza eta faktorekoa bat dira. Orduan, galdetiko laburrak balio du ebaluatu beharreko proiektuak eragina izango duen edo ez jakiteko. Galdera multxo bateko osatzen dute eta galdera hauek bai edo ez erantzutekoak dira. Adibidez, proiektuak eraginik izango aldu euskaldun kopuruan. Galdera hauetako bati baiezkoa erantzunezkero, zuzenean galdetegi zehatzera pasatuko ginateke. Galdetegi zehatzak, lehen goizanek azaldu duen bezala, 33 galderaz osatzen da. Hauek ere bai eta ez erantzutekoak. Eta gero, faktore, baloratuko genituzke. Faktoreko galdetegi hau 5 aldiz bete beharra izan dugu. Jordanak lehen azaldu dizkiguzuen LSTP-ko 5 kapituletan oinarrituz. Galdetegiak 5 alderri nagusi ditu: bizikalitatea, ekonomia, azpiegiturak, komunitatearen gizarte eta kultura bizitza eta biztanlearen ezaugarriak. Orduan, 5 alderdi hauek 33 faktoretan banatzen dira. Eta galdera hauei, faktore hauei erantzuteko atributuak ditugu, 11 guztira. Batzuk esatearren, intentsitatea, edadura, unea eta
eta bar. Hau da, guztira, 5 kapitulu, 53 faktore, 11 atributu, 1815 balorazio inguru egin ditugu. Bueno, emaitza orokorrak lantxeri begira, 5 kapituluetako emaitzaren batazbestekoa atera behar izan dugu. Kapituluak haien artean ponderatuz. Ez dutelako garrantzi bardina bizitea asentamenduek edo eskualdean esarriko diren ekipamenduek adibidez. Kontua da, L3 aplikatzerako orduan, sakondu ala, galtegi erantzuteko zailtasunak izan ditugula. Ideia kontrajarriak agertzen zitzaizkigula. Hortaz, L3 aplikatzen laguntzeko 4 indize sortu ditugu. Euskararen ezagutzaren proiekzioa, hauskortasun indizea, LZP-ren eraginaren indizea, eta azkenik hauskortasun indizea eta LZP-ren eragin indizea biak batera gurutzatuta. Bueno, indize hauek beranduago azalduko ditut. Bueno. Ondorioei dagokienez, 2 ondorio mota lortu ditugu. Alde batetik, eskualde mailakoak, guk ondorio orokor bezala izendatzen ditugunak, eta bestetik herriz-herrikoak. Ondorio orokorren emaitzak L3-nen aplikazioaren bitartez lortu ditugu. Herriz-herrikoak aldiz, aipatutako 4 indizen bitartez. Ondorio orokorren emaitzeri begira, aztertutako 5 atal nagusien artean ez da bat bera ere nabarmendu larri edo kritiko moduan. Aldiz, faktorez faktore aztertzerakoan, 2 faktorei dira larrien artean, hor gorriz agertzen direnak. Proiektuak bertako biztanle kopuruan izango duen eragina batetik, eta proiektuak euskararen erabileran izango duen eragina bestetik. Faktore biak elkarri lotuta daude eta zuzenean eragiten diote euskararen egoerari. Gero, laranjaz agertzen direnak eragin moderatua duten faktoreak dira. Proiektuak ekarriko duen hazkundea bizitari kopuruan, proiektuak izan dezakeen eragina elkartetako erabileran, komunikazioan eta adieraz publikoetan, proiektuak mugikortasunan izango duen eragina, proiektuak izan dezakeen eragina establezimenduetako eta enpresen erabileran, hizkuntza paisaian eta euskarazko eskaintzan, proiektuak izan dezakeen eragina tradizio eta kultura euskaldunean, proiektuak izan dezakeen eragina ikasle euskaldunen eta erdaldunen arteko orekan. Orain, ondorio orokorrak alde batera utziz, herriz-herriko ondorioetara joango gara. Lehenengo eta behin, euskararen ezagutza proiekzioa ikusiko dugu. Euskararen ezagutza proiekzioa egiteko, herriz-herri, biztanle kopurua nola hasiko den kalkulatu dugu. Horretarako, estimazio bidez, LZP-ak LZP-ak azaltzen du nola 4.100 etxe bizitze inguru erekiko diren hurrengo 16 urteetan Tolosaldean. Beraz, lehen Jordanak azaldu bezala, A, B eta C taldeetan banatzen dira udalerriak. Eta estimazio bidez kalkulatu dugu herri bakoitzean zenbat etxe bizitza eraikiko den, ze taldeetan dagoenen arabera, eta bestalde, soziologen hemen ez daude, baina soziologen lana izan da migrazio prozesuak aztertzea. Tolosaldeko migrazio prozesuetatik atera da etxe bizitza hazkundeetan etorriko den biztanleria nolakoa izango den, ze euskara maila izango, ze euskara ezagutza izango duen. Eta guztira, hemendik 16 urtera, taula honetan agertzen da, beti ere neurri zuzentzailerik hartu ezean, euskarak jasango duen galera herriz-herri. Azkenean, Tolosaldeak emaitza nagusi bezala, Tolosaldean ematen digu, 6,7ko galdera izango duela euskarak ezagutzan.
beti ere neurri zuzentzailerik hartu gabe. Vale, orain. Bueno, LSTP-aren eraginaren indizea da, soilik LSTP-ak berak duen eragina aztertuta, dinot, adibidez. Esan dugu, kontzentrazio handiena emango dela, askunde nagusiena emango dela ardatzean. Orduan ikusten duzue, horrengo ideo dira, ikusten duzue emaitza, guk formula bidez lortu dugun emaitza hori guztiz logikoa dela askunde motarekin, ez da, erdiko ardatz hori agertzen da gorriz, suposatzen da LSTP-ren indize txarrena, erdiko ardatz horrek izango lukeela. Gero, askundea zenbat eta txikiagoa izan, orduan berderantz hurbiltzen gara laranjatik pasatuta. LSTP-ren eraginaren indizea txikiena udalerri txikietan da. Behar bada indizerik eta esanguratsuena, gure laneko indizerik eta esanguratsuena hauskortasun indizea da. Hauskortasunaren indizea ez da oinarritzen lurraldearen zatiko planean. Udalerri bakoitzeko ezaugarrietan baizik eta funtsezkoena hori da. Azkenean, udalerri, Tolosak eta Oresak ez daukatelako hiri egitura berdina, ez da jente kopuru berdina. Orduan, kontua ez da zenbat etxe bizitza eta non, baizik eta bertako herriko ezaugarriak aztertzea ere. Kasu honetan, eraginaren aldetik, indize altuena izan arren Tolosak eta Bilabonak, hemen ikusten dugu hauskorrenak txikiak direla. Eurek dute hauskortasun indize bajuena, Tolosak eta Bilabonak. Hauskortasun indize handiena izango lukete herri txikitzuek eta euskaldunek. Zenbat eta euskaldunago eta zenbat eta txikiago, hauskorrago. Orduan, interesgarria da, bi hauek gurutzatuta eragina batetik eta euskortasuna bestetik lortzen den laugarren indize hori, laugarren emaitza hori, taula baten laburtzen dugu. Diagonal bat marraztu behar dugu, eta orduan diagonal bat marraztu behar dugu, goitik eta bera, eta goian geratzen den guztiak eragina izango luke. Handia, txikia, ertaina, bakoitzak berea. Baina guztiak du eraginak, azkenean etxe bizitza kopurua handitzen da, eta jente berri etorriko da, eta jente berri guzti hori ez da izango euskalduna. Beraz, preventiboki eragina izango du. Ikusten duzue, handia gurutzatzen diren lauki horretan, ez dagoela herririk. Beraz, larri moduan ez daukagu bat ere ez. Baina, gero beste guztiak kokatzen dira, txikienak, hauskorrenak direnak eta etxe bizitza dezentzea aurre ikusita daudenak, gorago eta besteak berago. Segurazki soziologoaren hitzaldia izango litzateke egokeagoa, beratzagoa, baina, hori da orokorrean kontuan hartu behar dena indize hauetatik. Formula bidez kalkulatutako indizeak dira guztiak, oinarritu gara hori askundeetan eta migrazioetan, euskararen estadistiketan, eta abar. Preventiboki egin dugu eta eragin potentzial hori kalkulatu dugu, ebaluatu dugu, beti neurri zuzentzaile gabe. Guk txostenean neurri zuzentzaileak ere sartu ditugu. Baina orain tailer bat egingo dugunez, ez ditugu horiek azaldutuko. Sartu ditugu bai gureak, guk proposatutakoak, eta bai Bilabonan ospatu zen tailer batean jasotakoak. Ekarpenak, bertan egin genituen ekarpen dezente horiek bai jasota daude gure txostenean. Eskerrik asko, eta galderarik izatekotan, hau da momentua. Zer? Gustot. Batzuk ezin badugu zelantzun, Ez da zuentzako galdera, gehiago peioren zatzen duen gazo batek. Olenik eta bi, eta hori bai zuei eta zorionak. Iruditzen zaite
bueno, iaz eskaera hau egin zala jardunaldietatik, eta, bueno, iruditzen zaite aski ongi bete dela helburua, ezta, eta, bueno, orain ikusiko dugu, azkenean prebentzioa da behin eta berri atratzen ari denitza, Orbanoen kontua litzateke asmatzea neurri zuzentzaileetan, ezta? Hemen agertzen diren prospekzio horiek bete ez daitezen. Hortaz, nik uste dute honek berresten duela, eragin linguistikoen ebaluazioa egin beharra, eta baina, badakigu askotan gure herrian zer gertatzen da, eta gure lehen Peiok aipatu du, txosten batzuk gaur egun derrigorrezkoak direla, uste dut ingurumena txostena, eta oran ze bide egin daiteke edo ze prozedura edo nori eskatu edo uste dut hori bai izan daiteke, urtengo jardunaldietan hausnartu beharrekoa edo ondorioetan jaso beharrekoa, legia ikusita ja tresna bat badakagula, zuk esan duzu orain sustatu egingo dala tresna hau erabiltzea udaletan, nori zuzentzaileei begira, hezkuntza politikei begira eta beste politikei begira, baina ze urratzean barko litzateke, uste dut instituzionalagoa izango dala, erantzukizunak ere partekatuak edo zeinen izango dan, baina nire ustez tresna hau, benetan, eta honen potentzialitatea kontuan hartuta, segin barko genuke benetan derrigortasuna egon dadin tresna hau aplikatzeari begira, ezta? Azken finean nik uste dut, eta atzo entzun genituen datua kontuan hartuta, eta zein etorkizun etor daiteken kontuan hartuta, iruditzen zait, bere biziko garrantzi hartu beharko lukela tresna hau derrigoz betetzea. Orduan, badakit hau instituzionalagoa dela, baina, igual guretik ere alako eskaera bat egin beharko genukelako. Orduan, honek ze bide egin beharko luke benetan, tresna hau derrigorrezkoa izan dadin. Gutxienik, arnazgunak diren eguneetan, eta, inkluso, iruditzen zait, egia da gu arnazgunez ari garela, arnazgunea jorratzen ari garela, baina inkluso iruditzen zait, hau orokortu egin beharko litzatekela. Lagia, bestelako ezagutza tasa duten udaletan ere alako prospekzioak egitea garrantzitsua litzatekela. Bueno, hasieran esan dudan bezala Foru Aldundia bi urretan murgiltzen gara. Herria eta Jaurlaritza artean. Lotesleak diren txostena gaur egun ingurumenakoa izan daiteke, errepideetakoa izan daiteke, urakoa izan daiteke, eta horiek lotesleak dire. Eta horiek esaten dutena, bete behar da. Gaur egun beste batzuk ez dire lotesleak. Lurralde landa garapenak egiten dituen txostenak, zer nolako errepide bat, zer nolako eragina dauka landa garapenean, eta olako txostenak noizbenka egiten dira, baina horiek dire informatiboak edo nolabait herriak gero kontutan hartu behar duenak. Legez onartzeko Jaurlaritza, Luzororen legea Jaurlaritzaren eskumena da, eta bertara jo beharko genuke ez. Nire ustez, bidea, ingurumen txostenakin gertatu dena izan beharko da bidea ez. Orain arte, utopia bat izan zitekena, hau da, olako txostena bat egitea, utopia izan zitekena. Inor ez zuen, ez dakit sinestu, baina inor ez zuen olako beharrik ikusten. Gehiago murgiltzen ginen zenbat etxe bizitza, zenbat errepide, zenbat plaza egiten ditugu gure herrietan, eta beste gauz batzuk ez genituzten kontuan hartzen ez. Zer nolako ingurua sortzen genuen, puntu beltzak zeuden ala ez, euskararekiko beharreun biztan ekartzen bat zer nolako eragina izango du. Horiek orain txasi gara nolabait hausnartzen, unea da, une politia daukagu, krisiak gauz batzuk txarrak ditu, baina beste batzuk ona ditu ere, orain jasatzen ari garen presioa urbanistikoki, garapen urbanistikoaren gatik lasaiagoa da, ez da horren bestekoa, nik esango duke iaia kontrakua. Badira eraikitza batzuk etxe bizitzak egiteko nahi eta izan eskubidea ez dituztela egin nahi. Orduan, unea da. Horregatik hasieran esan dut, urratsa praktikara eraman dugu ja, orain herritara eraman behar dugu praktikara, benetan zera gina izango duen eta nola ikusten da, hori ikusigu, zenbat eta goitik begira difuminatzen da gehiago, baina herritara jaisten garenean, orduan eragina zuzenago eta da, nire ustez hori da urratsa, herrietan hasi behar gara egiten, behin hori izan da, hiru herritan hasi beharkora Jaurlaritzaren ateak jotzen, datozen zeioetetan dotak, hartatzak berrikusteko konpromiso hartu du Jaurlaritzak,
hor sartu beharko dugu, osea, berriz ere ardatz estrategikoak ez dira izango bakarrikan 2, 3 edo 4 portu edo 5 aeroportu ditugu Euskadin, baizik zer nolako norabide hartzen dugu beste zentzu batzutan, ez? Kulturalki, hizkuntzarekiko, eta horiek egia esan berritzaileak dire, kontzeptu berritzaileak dire, hirigintzan orain arte oso gutxitan ez ziren aztertzen, eta horiek sartu behar ditugu, ez? Eta hori izango da beste une bat, ez? Dotak aztertzen hasten garenean eta eztabaidatzen hasten garenean berriz ere sartzea. Eta horretarako, Gipuzkoatik eramango du tresna bat, eta izango da ja Tolosaldeko zatikako planak azterketa dugula. Horre, gehitzen badien badu, hainbat herrietan azterketa hori egiten dela, beste tresna bat izango dugu Jaurlaritzari ikusteko, helarazteko, egin behar den gauza dela, eta bultzatzeko, ez? Azken finean, nik askotan genero ikuspegiarekin konparatzen dut, ez? Hainbat herritan, mugimendu feminista hasi ziren puntu beltzak detektatzen. Ez ziren izan ez udaletxeak, ez udal arkitektuak edo ez teknikariak. Ez mugimendu feministak hasi ziren puntu beltzak detektatzen, helarazten eta salatzen. Horren ondorio, oraindik legez ez da egin behar txosten hori, baina horren ondorioz, ja, herri batzuk hasi dire olako txostenak egiten. Orduan, guk instituziotik, gure eskumena denean, gauz batzuk bultzatu behar ditugu, diruz lagunduko ditugu, baina ere, nolabait nik pelota ere denon teiatutan jartzen dut, ez teiatu baten, denon teiatutan dago orain, herri munduak ere, euskara eragileak ere, hasi behar dezaten, ostras, hau aztertu behar da. Olako plangintza estrategikoak ez dute balio olako azterketarik ez badira egiten. Kaixo, egunon. Nik ere zoriondu nahi nuke, egindako lana oso interesgarria iruditu zait. Galdera egin nahi nuke, ez dakit arkitektuari edo, galdera legearen aldetik edo juridikoki ez dakit nola daon gaia, esan nahi dut bestelako txostenak egiten direnean, hau da, ingurumenaren txostena edo aipatzen nahian genero ikuspegitik txostena egingo balitz, ze puntutan gelditzen da gauza, hau da, guk bultzatu nahiko genuke orain arte azaldudan bezalako nolabaiteko diagnostikoa egitea, baina horren ondoren dauden neurri zuzentzaileak ze mailatako behartze puntuan daude, esan nahi dut. Aipatu da, ez proposatzen dezuen akaso gero tailerretan ikusiko da, baina nahi nuke jakin ze puntutan gauden erantzuna emateko gaian, ez? Bestela pizka bat desorekatuak gelditu daitekelako gaia, ez? Zakitu lertu da. Ni atzo, hainitzen hain peiori komentatzen, justo atzo Iratxe Arriolak aipatu zula, ez? Arriola da, ni gaur abizenekin barkatuko diazu, baina ez da desaskundeko kideak. Beak esan zuen, ez? Orain Euskal Hiria edo zera horren berdefinizioan ari garen momentua dela, eta aukera bat izan daiteke, hain zuzen ere, gai hau ara eramatekoa. Osea, proposamen bat egitekoa, hor zehaztu gabe, Iratxek esaten zigun, zehaztu gabe dagon atal hori, modu zehatzean jaso dadin. Badaukagu eredu bat, sortu dugu. Ezin daiteke esan ez dagonik, eta gaina praktikatu inda. Orduan, nik uste hor dago aukera bat, ez? Peiok azaldu moduan, guke horrek aldundian sortu dugun araudian sartu dugun puntu hau, ez da loteslea. Osea, txostenak, sortuko diren txostenak, egin beharra bai, baina gero ez dira lotesleak izango, bai? Eta nik uste hor oraindik urratsak eman beharko ditugula. Hasteko, hasi beharko dugu, kontzientzia berri bat hartu behar da honetaz. Peiok esan duen bezala puntu beltzena, arrisku puntu horiek, emakumentzako arrisku puntuak irigintzarena, eta nolait kontzientzia hartzen ari gara, pentsazue, honekin oraindik bide bat egin beharko dugula. Baina oraingoz, badugu, hankatxoa sartu dugu, atea ireki dugu, hanka jarri dugu hor, ja ezin da itxi.
oain enziklopedia saldu behar dugu, ez? Baina nik uste lehenengo urratsa egin degula, eta loteslea izatea, edo, bueno, igual aurrerago asmatu beharko dugu, baina nik bestela ikusten dut, beste aukera hori, artezpideen bide hori, ez? Ondo iruditzen baldin bazizue, bukatuko dugu hitzaldi osoa, aurkezpen osoa, eta gero hasiko gaia galdera guztiak, eman dio zatitxe bagatzen bai da. Bai, Ondorioen. hori da. Hau izan zen, beraik egin zuten Tolosaldekoa balorazioa, maiatzean egin zen duten, ez da? Ekainean aurkeztu zen diguten, txosten hau, eta gero bilagunan egin genuen saio bat, horren neurosozentzaile batzuk ere proposatu ziren aurrean, hori urte erdian izan zen, bai? Ja, otsailean gaude, eta beste 6 hilabetetan, prozesuak aurrera jarraitu du, eta bilakaera bat izan du. Orduan, kontatuko dizuet hori eta gero, zer nola, ze ondorio atara genituen, beste kontraste batzuk ere egin genituen, aldundiko berrikuntza sailekoekin, gomendio batzuk jaso genituen, eta esango dizuet zertara iritsi garen, bai? Eta gero ja horrekin bukatuko dugu, eta zerbait komentatzeko baldin badago, galderaren baldin badago, txanda irekiko dugu, eta gero ja tailerrera pasako gara. Bueno, ondorioak. Batetik, aipatu dugu galeseko eredua etengabe, bai? Orduan, hortik oinarritu ginen, galdetegi eredua bertatik abiatutakoa da. Gero egia da, ingurumen inpaktuetatik eta ahalik eta objektiboen egitera aldera emaitza, formula eta indizen plantamendu eta ingurumen inpaktuetako metodologietatik hartu dugula. Baina, bai ikusten genuen, Galeseko errealitatea, bertako errealitatea dela eta Euskal Herrikoa desberdina dela, bai. Galesen, batez ere, iparraldean da, Galesera gehien hitz egiten, Galikoa gehien hitz egiten den eremua, eta bertara joan dira Liverpooletik, Manchesterretik, eta jende asko bertara joan da bizitzera, bigarren etxe bizitzak ere dituzte, eta etxe bizitzak kontuarekin badaukate, beraien kezka, ez? Eta horretara bideratuta dago batez ere galdetegia. Egia esan Tolosaldekoa egiteko baliagarria izan da, hirigintza planeteko balorazioak egiteko eta oso ondo dator, baina bai ikusten genuen zerbait zabalagoa behar genuela, bai? Eta gurerako hori bai izan daiteke, hirigintza planeak baloratzeko izan daiteke, baina zerbait orokorragoa behar genuela, bai? Eta gurera ekarri behar genuela. Orduan hor, egin ditugu hainbat moldaketa. Galdetegi mardul xamarra da, 33 galdera egiten dira, gero 11 atributu, 1800 da piko balorazio egin dituztela aipatu dute. Hori egiteko aholkularitza da behar da. Bai, edozein zerbitzu buruk ezin du egin. Ikusten genuen baliagarria, erabilgarria, helburuak izan behar duela erabilgarria izatea, bai? Eta euskara zerbitzuetatik ere ateratzea, bai? Edozein gestiotarako, eguneroko gestiotarako ere baliagarria izango den tresna bat behar genuela. Edozein diru laguntza zelitzerakoan, arau bat onartzen dugunean, zerbitzu bat martxan jarri behar dugunean, kultura ekimenak izan daitezke, gizarte zerbitzuak. Horietarako ere baliagarria izan behar zuen zerbait behar genuela, bai? Orduan, berrikuntzako egon ginen, berrikuntza sailekoekin egon ginen, da esan ziguten zer interesatzen zaizue benetan galdetzea, zer jaso nahi duzue, bai? Orduan, ariketa bat egin genuen horretarako eta galdetegia doitu egin dugu. Eta batez ere hizkuntzari buruzko galderak utzi ditugu, bai? Ikusten genuen ere subjektibotasunerako aukera ekidin beharra zegoela, beti da subjektibo xamarra, hizkuntzari buruz ari garenean, ezin dugu esan objektiboki puntuazioa hau da, bai, gora beratxu izan daiteke, baina ahalik eta gehien definitu behar genuela atributu bakoitza. 4 puntu jartzen diogunean, horren definizioak izan behar zuela zehatza, bai, horretan ere ariketa egin dugu hori definitzen. 11 atributu ziren, indizea ateratzeko 11 atributu genituen, gero azalduko dizkizu esentzu diren atributuak, eta 11-atik uste dut 6-7 geratu direla, bai. Batzuk ez zirelako horren erabilgarriak ingurumen inpaktuetarako bai, adibidez hor bazegoen bat berreskuragarritasuna eta itzulgarritasuna. Berreskuragarritasuna da giza baliabidezko berreskuragarritasuna, hizkuntzaren kasuan hori posible da, neurosentzaile batzuk jarrita gero, adibidez hizkuntza paisaia aldatu dezakegu, edo langileak eskatu dezakegu hizkuntza eskakizun bat, baina itzulgarritasuna litzake naturalki itzultzea, hori hizkuntzaren kasuan ez da posible, hori galdetzak ez da kasentzurik, kendu ingo dugu, bai? Horran,
ariketa hori egin dugu eta atributuak ere murriztu egin ditugu. Tresna, hau litzake, edozein sailek betetzeko modukoa, hauxe da, tresna. Gero, tresnak badauzka bere definizioak, eta nola bete behar den, eta zehatz-mehatz azalduta eta badago, bai, gero hori publiko egingo da. Baina, badauzkagu 9 adierazle, eta 7 atributu, bai. Orduan, adierazle bakoitzari dagokionez, adibidez, euskararen ezagutza, bai, aldaketarik eman daiteke euskaldun kopuruan, bai edo ez, bai, ez dakit, suposa dezagun, gero emango dizuet adibide bat, baina, bueno, etxebizitzen kasuei buruz ari gara, etxebizitzen kasuan, badakigu aldaketa bat etorri ditekela, bai, orduan jarriko genuke baietz, orduan ja hilara betetzera joango ginake. Eta hortik aterako litzake, gero azalduko dizuet, balioak nola dian, bai, baina aterako litzake balio bat, lehen esan bezala indize bat aterako litzake, bai, guztitik. Orduan, aterako genituzke 9 indize, bai, 9 indizetan geratuko litzake, eta horrek argazki bat emango liguke, bai? Eta horren arabera gero neurozuzentzailea proposatu beharko genituzke, baina taula betetzekoa hauxe litzake. Hogeita azalduko dizuet, atributu bakoitza, eraginaren izaera edo mota, izan daiteke positiboa, negatiboa edo neutroa, bai? Euskararen ezagutzari dagokionez, izan daiteke positiboa, hau da euskararen ezagutza gora egitea, ez da ohikoena izaten, baina izan daiteke. Negatiboa, behera egitea, edo izan daiteke neutroa, bai? Ikusten genuen zalantza dagoen kasuetan, daturik ez daukagun kasuetan, badazpadako neurri bezala negatiboa jarri behar genuela, bai? Ondorioa izan daiteke eragina lehen mailakoa izatea edo bigarren mailakoa izatea, bai? Lehen mailakoa izan daiteke lehen arretako zerbitzua eman behar den kasuetan lehen mailakoa izango litzake, bai? Gainontzekoetan bigarrena izango litzake, bai? Ez badu adibidez harreman pertsonaletan eraginik izango zuzenean, behar da bigarren mailako ondorioa izango luke. Eraginaren intentsitatea, badauzkagu intentsitate baxua, altua, oso altua, kritikoa, bai? Hor, zuntxipen maila ikusiko litzake, zenbatek erainokoa izango litzakeen. Eta, badauzkagu balio batzuk hori neurtzeko. Edadura, hau da, eragina nun izango da, izan daiteke kale batean izatea, auzo batean izatea, herri batean izatea, eskualde osoan izatea, Tolosaldeko kasua den bezala, edo izan daiteke erakunde baten barruan izatea, erakunde bateko sail baten barruan ere izatea aldaketa. Horren arabera ere puntuazioa desberdina litzake. Unea, noiz izango da eragina? Unean bertan, edo aurrera begira, urte batzu barru etorriko da eragina, horren arabera ere puntuazioa desberdina litzake. Berreskuragarritasuna, hau da, berreskuratzerik egongo da, giza baliabidezko berrere ikitzerik egongo da, neurozentzaile batzuk aplikatuta berreskuratzerik egongo da, bai? Horren arabera ere puntuazio bat edo beste jasoko genuke. Eta gero aldizkakotasuna, hau da, eragina izango da, etengabea, noizbehinka, bai, horren arabera ere, desberdina litzake, aterako litzakeen indize, bukaerako indize hori. Hemen daude, balioak, zehaztuta dauzkagu, bai, puntuazio bakoitzaren barruan gero badago, definizioa jarrita, bai? Intentsitatearen barruan zerran baxua, zerran ertaina, zerran altua, zerran oso altua, bai, zerran kritikoa. Ikusten genuen pertsonen arteko harremanetan eragingo baldin badu, hori kritikotza jo behar genuela. Hizkuntza paisaian eragingo baldin badu eta jende kopuru handi bat eragingo baldin badio, hori altua izango zela, bai? Eta baduzkagu horrelako irizpide batzu jasota, bai, definizioa jasota. Baina taula bat izango genuke, puntuazioa jartzeko, aurretik erakutsi dizuetan taula horretan, puntuazioa jartzen joateko, bai? Eta gero formula bat izango litzake, bai? Excel taula bat izango genuke, eta hor puntuazioa sartzen jango ginake, eta horrek emango liguke indize bat, bai? Eta indize hori izango da kolore batekoa edo bestekoa. Lehen esan dizuet ere bai, eraginak 4 mailatakoak izan ditezkela, garrantzi gutxikoak, moderatuak, larriak edo kritikoak, bai? Garrantzi gutxikoak diren kasuetan, neurozentzaile gomendatuak izango dira, eta horia eta laranjaren kasuan beharrezkoak izango dira, eta kritikoak jarduera zalantzan jartzeko modukoa jarri genuen, bai?
Orduan hauek liake ondorio posibleak. Hobeto zehaztearen, adibide bat ekarriko dut, eta ariketa praktiko bat hemen egingo dugu zuzenean. Imaginatu dezagun, merkatalgune bat ireki behar dugula, arnazgunea den herri batean, hiriburutik gertu dagoena, 3.000 biztanleko herri batez ari gara, baina kontuan izan behar dugu, hiriburutik ere jendea etor daitekeela, eta inguruko herrietatik ere jendea etor daitekeela merkatalgune horretara. Hau nauxe litzake emaitza, bai? Ikusten ditugu, hor badudela 4 ilara laranjas daudenak, larriak izango liakenak, euskararen ezagutzan eragin bat izango luke, bai? Langileen kopurua aldatu daitek, langile kopurua, langileak eta segun eta ze jakintza maila daukaten, horren arabera, eragin bat izan dezake, bai? Aldaketa bat ekar dezake euskararen ezagutzari dagokionez. Erabileran zer esanik ez, larriena hori litzake, bai? Pertsonen arteko harremanetan zerbitzua eskaintzen den kasuan, bai? Horrek erabileran eragin bat izango luke. Hizkuntza paisaian ere badakigu neuroszentzaileek hartzen ez baldin bada horrek eragin bat izango duela gune horretan, eta euskarazko eskaintzari dagokionez ere izan dezake, eragina izan dezake. Beti hau da, prebentiboki neurrerik hartzen ez baldin bada eragin bat izan dezake, bai? Eta arreta jarri behar dugu 4 puntu horietan nagusiki. Neurozentzaileak horri begira jarri beharko liake. Eta gero dauzkagu 2 horiz, komunikazioak eta gizartea kultur bizitza, suposatza komunikazioak egin egingo direla, berain produktuak saltzeko, zerbitzuak eskaintzeko eta komunikazioak egingo dira. Orduan, horre ere, ez da etengabekoa izango, noizbehinkakoa izango dira segurazko komunikazio horiek, horregatik bajuagoa izango litzake eragina, baina horre ere tentuz ibili beharko dugu eta horre neurozentzaileak beharrezkoak liake. Eta gero gizartea kultur bizitzan ere ikusten da eragin bat izan dezakeela. Merkatalgunetan, ohitura bat sortzeak merkatalgunetara joateko, herriko bizitzan ere eragin bat izan dezake, merkatari txikiengan eragin bat izan dezake, horrek herriko askotasunan ere eragin bat izan dezake, horre ere, adi jokatu beharko genuke horre dagokionez. Eta, hausekarri dizuet adibide bezala, berda, hobeto ikusteko, bai? Ikusten zuen bezala, asko murriztu da, ez dakaz erikusirik aurrekoarekin, aurrekoak balio dezake hirigintza planetarako, bai? Josanek esaten zuen bezala, aurreko tresna Ferrari bat litzake, bai? Eta hau ja, konparatu dezakegu, Opel Corsa batekin, edo dantzako eskuragarri egon daiteken zerbaitekin, bai? Helburua delako, hau erabiltzea, betetzea, bai? Noski, hizkuntza txosten bat beharko balitz, jarraipen batzordea hasieratik sortuko litzake, eta jarraipen batzorde horretan parte hartuko lukete, udal ordezkariek, udalangileek, adituek, herritarrek, zer esanik ez, gizarte eragileek, ikastetxeek, euskara eta kultura elkarteek, merkatariek, dena delako erakundeek, inplikatutako beste eragile batzuk ere parte hartuko lukete, jarraipen batzorde horretan. Eta hor, esan bezala, neurozentzaileei eta jarraipen egingo litzaieke, neurozentzailea proposatuko liake, gaur egingo dugun ariketa praktiko hori, suposatzen da, jarraipen batzordetan egin beharko litzakela. Eta jarraipen fitxa batzuk ere sortuta dauzkagu, bai? Ekarri izkizuet, besterik gabe ikuste ezazuen, ez nahi sartuko hauen azalpenetan. Hemen jasoko genituzke, neurozentzaileak, helburuak, neurozentzaileak, adirazleak, epeak, betetze maila, bai? Jarraipena egin ahal izateko. Eta hauxe da, bukaerako emaitza, honetara iritsi gara. Hondek, oraindik ere, seguru moldaketak izango dituela, baina helburua da honekin hastea, eta honi ekarpenak, egokitzapenak egiten joatea. Talde txiki bat aritu gara honetan lanean, orduan, zabaltzen di joan einean, eta jendea erabiltzen di joan einean, seguru, ekarpenak eta etorriko direla, eta moldaketak izango dituela. Besterik ez, eskerrik asko. Tarte bat irekiko dugu, zalantzetarako, galderetarako, eta gero ja tailerrera pasako gara. Zorionak tresnagatik, uste dut oso interesgarria dela, erabilgarria izan daitekela, eta
erabilia hala hobetuko dela ziur nago. Nik pizkate Paulen galdera iruditzen zaite oso garrantzitsua, ez? Orain zer egiten dugu honekin edo nola eman bide legalagoa eta pizkat atzo komentatutakoa baita ere amaieran sakondu nahi nuke. Peiok esan du artezpidetan sartu beharra dagoela. Nik gogorazi nahi nuke atzo oso harri gelditu ez bazen Iratxeren hitzaldian sartuta dago artezpidetan. 17. atalean aipatu egiten da gai hau. Aipatu egiten da lurralde antolakuntzak eraginak eduki ditzakela euskararengan. Badirudi 17. zenbakia berezia dela, ze dekretuan 17. artikuluan agertzen da L, eta dotetan badago ja. Arazoa da ez dala loteslea. Orduan, badirudi dala literatura, besterik gabe. Bueno, orduan, eskatu bar zaio Eusko Jaurlaritzari, jada detektatuta zeukan arazo hori 1997an aplikatu dezala behingoz, ezta? Orduan hori aplikatzeko modu ezberdinak egongo dira. Bat izan daiteke, akaso bota nuen gehiegi pentsatu gabe, baina izan daiteke euskararen lurralde plan sektorial bat egitea, eta agian ez da astakeri bat, zeren eta ja 97. urtean agindua dago ondare kulturalaren lurralde plan sektorial bat egitea. Alegia, gauza ez material bat, ondare kulturala, bueno, ondare kultura, igual diskutitu daiteke zer den, ez? Elizak materialak dira, baina izen horrekin nik uste gauza inmaterialak ere sar litezkeela. Orduan, ez dakit justo euskararena izan beharko hotelitzateken, edo ondare kulturalaren plan sektorial horren barneko azpiatal bat. Eta gero baitare, atzo aztu enuen denborarik izan, paisaiaren gaiarena. Nik uste dut paisaiaren bidea ireki dela duela gutxi, ekainan aprobatu zen paisaiaren dekretua, azkenean legea etzuelako aprobatu Patxi Lopezen gobernuak, oraingo gobernuak aprobatu egin du paisaiaren dekretuak, eta paisaian ere esaten da, paisaia ez dela bakarrik ikusten dugun zuaitz, larre, politoiek, baizik eta kultura ere horren zati dela, eta beraz, euskara konsideratu daiteke paisaiaren zati. Hasi dira orain paisaia katalogoak egiten. Bakoitza, paisaia katalogo bat egingo da, berriz ere jarduera eremu bakoitzean, area funtzional bakoitzean. Beraz, 15 egingo dira lurralde plan partzialak bezala. Orain aurkeztu digute Tolosaldekoa. Tolosaldeko paisaia katalogoa oraindik ez da egin, baina bai Urola Kostakoa. Eta Urola Kostakoan ez da aipatzen euskara. Alegia, Eusko Jaurlaritzarentzat euskara ez da Urola Kostako paisaiaren zati. Nik uste pixkat bitxia dela eta bide horretatik ere aldarrikatu daitekela zerbait. Jasota. Eta ez da, arrazoia duzu. Egia esan, Urola Kostako pasaiaren katalogo zenean, Kataluniara juntziren adibidea ikustera eta Kataluniakoak ekarri zuten eta hizkuntza euskara, Katalunian katalan eta euskara zen ez dare kontutan hartu. Egia esan ere, Tolosaldeko azterketa bezalako azterketarik ez dagola. Osea, nik kriston garrantzia eman nahi diot gaur hemen aurkeztu den azterketa. Osea, orain baditu oinarriak. Dotak, bai, berez 17. jasotzen du, baina ematen du utopia zela, ez? Osea, bai, garrantzitsua da, baina beste eremu batzutan. Hezkuntzan edo zerbitzuak ematerak orduan, horietan baloratu behar dik. Gainontzeko esparrutan ez da baloratu behar euskera, ez du lakoz inolako loturarik, ez? Ikusi dugu, bai ez, badokala lotura, eta ikusi dugu era praktiko batean. Eta kriston eraina izan dezakela etorkizuna aurrera begira. Osea, ez dut ikusi indize batean esaten duna positiboa dela. Dena dire negatiboak. Ostras, neurri zuzentzaileak eta gero eztabaidatuko dituzue, eta seguraski politia izango da, ze nolako neurriak planteatzen dire, ikusten dugu kriston lan egin behar dela hori ere zuzentzeko. Baina lehenbiziko azterketa daukagu, eta orain hasi behar gara, bai, eztabaidatzen. Osea, hau, eraman behar dugu, ez bakarrik foru aldundiak, berriz ere esaten dut, udalen beharra badaukagu ere, bai. Osea, azkenean denok jun behar gara foru aldundiare, eta esan, hau implantatu behar da. Eta lotesle izan behar da. Hori izango da beste borroka bat. Loteslea baldin da, neurri zuzentzaileak lotesleak dire. Osea, eta hemen badakigu herri honetan interesak oso desberdinak direla.
borrokatu gaitezen orain norbaitek auzo bat eraiki behar baldin badu 1000 etxe bizitzakoa. Eta jartzen ditugu ez dakitzen bat neurri zuzentzaileak. Hor sortuko den gatazka eta interes kontrajarritakoak, bueno, norbaiteri tokatuko zaio. Zaigu. Zorionak lantalde guzti egindako lanagatik. Nire galdera da, ia tresnak oain bidiran, ia tartean beste zerbait egon daiteken, hau da, eskualde mailan Tolosaldean bezalakoak planteatu behar dira eta herri mailan bestelakoak, herri mailan zerbait sakonagoa igual beharreko litzateke planeamendu orokorreko zerbait diseinatzeko, hortxe galdu egin naiz, aurkezpen horretan ia tresna bat baino gehiago dagoen edo horrek ze bide izan beharko luken hemendik aurrera. Bueno, sortu genuen berriro ere hor eskumenen kontua dago, Aldundiak bere eskumenean tan dagona egin du edo hor erabili du, ez? Guk eskualdeko lurralde zatiko planetan dugu eskumena, hor erabili egin dugu. Baina bai genuen asmoa jardunaldi hauetarako ekartzia beste praktika bat udal batekoa. Saiatu gara, ez dugu lortu. Esan du Peiok, baita diru laguntza lerro, bueno, ez da lerro propio bat, baizik lerro baten barruan irizpide berrioa sartu zen, azterketa hauek egiten zituztenei diru laguntza emateko, ze bagenekin, bueno, badakigu, esan dugu izanek, honek ahalegin bat eskatzen, osea, hau ezin du egin euskara teknikariak, berak bakarrik, esan dezagun. Hau behar da laguntza honetarako. Are gehiago lehenengoak izan da. Orduan ikusten dugu, bueno, kontratatu beharko dela norbait honetarako, eta horretarako Peioren zuzendaritzak, bueno, erraztasun hori eskaini zuen. Eskaini du eta ez dugu lortu. Bi udalekin hitz egin dugu. Eta bat behintzat oso prest zegoen aurrera eramateko, bere kasuan zen hirigintza planaren berformulazio bat, edo etzan osorik, bueno, ni hor ja galtzen naiz detailetan, baina, bueno, oso prest zeuden, baina ez dugu lortu ekartzia. Orduan, bueno, jarraituko dugu insistitzen, ia lortzen dugun udalen batek, hau ja praktikan jartzea ukitzeko beste hau erabilia eta hau traiatua pixka bat udal mailan. Printzipioak berdinak izango dira, iruditzen zaigu, baina, karo, gero ditu beste hirigintza planak beste zehaztasun batzu ditu, ikusi beharko dugu ez dakit. Xabier, nire iritzia duk informatikan gertatzen dek, ez, geisten dekela programa bat internetetik, eta daukak bertsio arrunta eta gero bertsio pro, ez da, ordendu beharrekoa, ez da. Eta nik uste dut, hoi zer dituk, tresna bat edo bi tresna dituk. Netzako hau gauza bera, netzako bago bertsio pro bat, eta dek Jordanak eta Goiok eta erakutsi dutena, eta segurazki irigintzan eta alako proiektu potolotan erabili beharko dena, baina beharko da tresna harinago bat, gure eguneroko lanian edo erabili beharko duguna. Esan ez dut, gure lanian berdintasun zerbitzuak, berdintasun plan estrategikoa egiten badu, segurazki ezin izango du aplikatu tresna hori, baina tresna hau guretzako eta bereiekin batera lan egiteko. Eta segurazki kanpoko eragile batek aplikatu beharrean beraiek aplikatzea izango litzateke helburua. Orduan nik uste da direla tresna beraren bi aldagai. Zorionak baita oso lan polita irutu zait, eta beharrezkoa, oso praktikoa, eta herramienta praktikoak behar ditugu. Galdera bat da, ingurumen eraginak neurtzen direnean, legeak eskatzen du baita ere proiektu beraren alternatiba bat proposatzea.
adibidez, merkatal zentro bat egiteko neurtu behar dira ingurumen eraginak, eta eskatzen du baita ere proiektu horren alternatiba planteatzea. Eta horrek ere ematen du gero, galdetzen dut hori, gero neurri zuzentzaileak planteatzen direnean, zer dira bakarrik ja definitua dagoen proiektu batekiko edo alternatibak ere, proiektu alternatiboarekiko ere bai. Iruditzen zait batzutan proposatzen diren proiektuak ja hain zurruna dira ingurumen arloan ari naiz, eta igual interesgarria dela hori ere, neurri zuzentzaileak zer dira, aldatu dezakete adibidez, egin beharrean 500 etxe bizitza izan daitezela 300. Horrek proiektua aldatzen du oinarrian, ez? Edo gehiago, ibilbidea errepidearena izan dedila hemendik edo handik, ez? Horren pixkat galdera da, eragin hauek proiektuan den alternatiba ere planteatzen duten edo ez. Eskerrik asko. Hori ez dago hainbeste jasota Elen, hori ez da Eleren egitekoa, baizik Ele jasoko lukeen markoak zehaztu beharko du hori. Zenet, hau tresna bat da, honek ematen du pista bat nola egin azterketa hori, eta esan bezala gero daude jarraipen batzorde bat, ez? Adibidez, jarraipen batzordearen proposamena egiten da, eta jarraipen batzordeak aztertzeko, baina karo, hori nunbai jaso behar duzu. Hori egon behar du jasota, araudi batean, udal ordenantzan egon behar du, edo nunbait hori egin beharko dela. Eta beste hori ere, bai, hain zuzen ere, proiektu alternatibo bat definitu behar den edo ez, neurri zuzentzaileekin askidan edo ez. Hau da, honen euskarri legala zein den, nun kokatu behar den, hortaz jardun beharko da ere bai. Esan dugu, guk araudira ekarri dugu, nahiko modu aldundian, nahiko modu erabetian, lotxatian nahi baezu, oso ondo ere ez genekin, baina karo, guk plangintza eta araudi berria esku artean genuelarik ezin genuen utzi sartu gabe. Baina ez genekin oso ondo zer jarri behar genuen, orduan izan da, nik uste egiten ari den zerbaiten adierazle dala geuk ere nola jaso degun. Oso argi ez geneukalako nola egin behar genuen, ezta? Noraino joan gintezkeen proposamen honekin, ezta? Nik hor ikusten dut, marko legala honen euskarria definitzea tokatzen dela orain. Eta nik kontatze aldera beste aprobetxatuz, zatezean Joseanek badaukagula, hain zuzen ere, guk egingo dugunaren lehenen urrengo urratsa izango da prebentzioaren ikuspegi hau, kabia sortu dugun egitura publiko berrian, hau da, hor, adostu dugu kabiakoekin, hau izango da, zaharren adinekoen egoitzak eta bere gain eramango dituen egitura publikoak, askotan hitz egin dugu, gizarte zerbitzuek duten inpaktua bai zerbitzuen jasolengan, baina baita ematen denaren ikuspegitik eta administrazioa den ikuspegitik. Hitz egin da kabiakoekin jadanik probatzeko beraiekin, hau aurrera eramateko esperientzia hau garatzen hasteko beraiekin. Baina ja ez esperientzia pilotu, ez garatzen hasteko beraiekin, eta onartu egin dute. Baina esan dakoa, loteslea izango da, jasota dagoen moduan ez dugu idatzi lotesle izango denik. Nik uste arlo juridikoan edo bide egin beharko dugula. Bide egin beharko dugula oraindikan, eta lehenengo urratsetan gaudela. Uste horrena erakusle ere badela, esaten nahi naizena. Iratik esan dit, denboraz justu gabiltzela, orduan ja bukatu egingo dugu oraingo saioa. Bai, bakarrik pixkat zigorrei jarraitzearen, UEMari dagokionez, bai, galdera bazen dukan Iker. Ziko diogu ez? Bale.
Ez bakarrik osatxo bat, komentatzearen, pixkat zigorri jarraitzearen. UEMak aurtengo egitasmoa, 2015ko egitasmoan sartuta daukala, ele aplikatzea, gutxienez herri batean aplikatzea, herri batekin dagoeneko hitz eginda daukagu, eta horrek ere emaitza batzuk emango ditu, bai? Horran Tolosaldekoa daukagu, Kabiakoa ere hortxe, beraiekin hitz egin eta baiezkoa emanda, beste herri batean ere egingo da, gutxienik, eta honen zabalkundea ere egingo dugu emako herrietan, eta honek joango gara zehazten, eta horrengo tresna daukagu, eta praktikak erakutziko dugu gero ze marko eman honi. Ikerri azkeneko galdera, barkatu Iker. Justo gaina komentario horrekin maila baten aurreratu zara galderari, baina komentario pare bat eta gero galdera txoa hortik antzi joan, ez? Batetikan, uste importantea dela, hemen komentatzen ari gara, honek hartzea oinarri formal bat, albalin bada arau izaera, bete arazela, baina uste hortik aratago ere baditula birtute batzuk niretzako azpimarratzekoak, ez? Eta bat nagusiki behintzat aipatuko nuke, eta jardunaldi hauetan etengabeetaren zen ari den kontua da, eta da hizkuntza normalizazioan eragina duten neurriak askotan ez datozela hizkuntza politikako sailetatikan, beste hainbat sailetatikan datozela, eta uste dut horri buelta bat eman diogu azkeneko 2 urte hauetako jardunaldietan, baina oraindik ere edatzeke dagoen idea badela eta sakontzeke dagoen idea badela, eta tresna honek berak emateitula hortan evidentziak nola baitere, ez? Ikusten duzuen bezala, merkataritza gune bat egiteak ez dakit nun, badu hizkuntza inpaktua, beraz, hasi beharko dugu hizkuntza politikaren ikuspegi hori ere bai zabaltzen, ez? Eta niretzako hori gakoa da, ja nahiko arrazoi, tresna hau erabiltzen hastekoa eta bizkat evidentzia horiek mahai gainean jartzeko baliatzekoa, ez? Beste batetik uste dut, eta arau izaeraren garrantzia aukatu gabe, tresna berak ere balio dezakela gaia sozialki lantzeko. Tresna berak gainera aipatu duzue parte hartze edo jarraipen batzordeak eta barra aurrikusten badira, eta hor eragileak parte hartza eta barra aurrikusten balin bada, ematen digulare bai, oinarri bat, jendeak ere ikusi ezan, neurri batzuek zein hizkuntza inpaktu izan dezaketen, eta araua betera zela ez bada izango ere bai, sozialki hori landu liteke, ez? Eta bizka bat oinarri horrek indartzen du lanketa sozial hori, ez? Ordan ikustut hori ere bai badela kontuen hartzekoa, iritsi arte eta bide egin arte, benetan betearazla izan dadin, ez? Eta hirugarrena galdera zen, hain zuzen, ikusten dudan tresna berak edatzea dela momentu honetan niretzako interesgarrian eta frogak egiten jarraitzea eta evidentziak mahai gaineratzen jarraitzea, ze asmo zeuden edo ze bide zeon aurrikusita tresna bera batean eta bestean, bai diputazioan aldetikan eta bai gumaren aldetikan aplikatzen jarraitzeko edo esperientzia horiek ugaritzen jarraitzeko, ez? Gure kasuan, diputazioaren kasuan, batetik proba pare bat egin ditugu, bat zigorrek aipatu do, eta da Kabia. Beste proba bat egin dugu diru laguntza deialdi ondi xamar baten inguruan. Hoi egindakoan eta ondori horiekin, guk badakizu Gipuzkoan udalekin izeneko sare badaukagula, Gipuzkoako udaletako euskara teknikariekin, gehi UEMako lankidekin. Saio tekniko bat osatuko dugu, udalekineko teknikari hauekin, udalekinen sarearen barruan, etorria, nolabet, teknikarien esku utzuko dugu tresna hori. Eta baitera aurrikusten dugu, aholkularitzei ere gonbite bat egitea, eta igual aholkularitzekin ere saio bat egitea. Eta kasu hortan berdin, tresna beraien esku utzuko genuke. Gure asmoa da, bestetik aldundian bi proiektu horiek egin eta gero idazkari tekniko guztiekin saio tekniko bat egitea. Idazkari teknikoak aldundian dira udal bateko idazkarien parekoak, departamentu bakoitzeko idazkariak. Eta 2015 garen urtean berein esku utziko ditugu 3-4 proiektu definitzea, esatia 3-4 proiektu hauetan ele aplikatuko dugu. Horrekin ere, ingo dugu horren azterketa bat, eta 2016-2017ko ziklo horretan aldundian tresna orokortzia izango litzateke gure nahia. Orduan ingo dugu lanketa bat aldundi barruan, eta bestetik gutxinez Gipuzkoa mailako teknikariei eta aholkulari begira ere ingo dugu lanketa hori. Eta gero zuek ere interesa baldin baukazu, jakina.
Bai, besterik ez, nik azaldu dute, guk egitasmoan sartuta daukagu, gutxienek herri batean egingo dugula aurten, tresna aplikatuko dugula, eta gainontzean helburua da udaletara joan, eta honen zabalkunde egiten joatea, zinegotzi taldeekin eta bai euskalgintzarekin honen beharraren berri ematen joatea, eta ikusiko da ze ematen duen, baina ahalik eta gehien zabaltzen joatea. Bueno, orain ja praktikara pasako gara, 5 talde egingo ditugu, usto bakoitza bauko zuela zenbaki badagoeneko, ezta? Bat taldea hementxe geldituko da, etxe bizitza izango da zuen gaia, 2 eta 3 taldeak, UEMako teknikariak egongo dira, bideratzen, ondoko atzo bokaditxua jangin duen aretora jungo dira, eta 4 eta 5 taldekoak, 4 kontseilukoak izango zarete eta 5 taldekoak aldundikoak hor dauden gela batzutara, iratik eramango zaituzte gela horietara. Eta gero berriro elkar ikusiko dugu hemen. Beraz orain lan taldetara.